Aupa lagunok, zuekin atzera ere Mari Maistra, Euskaldun zabarron zalantzak argitzeko prest. Badakizue, nirekin kontaktuan jartzeko 3 modu dituzue. Twitter, e-posta eta telefonoa. Esan didatenez, badaukagu erantzungailuan galderatxo bat. Entzun dezagun. Kaixo Mari Maistra, Patxi naiz, Bilbotik. Laguntzen didazu mesedez? Nire neskari esan nahi diot ezkontzeko. Eta ez dakit euskara hori eskatzeko modu jatorrik dagoen. Zer esaten diot? Eskerrik asko. Patxi! Eskatuko! Esan go! Betiko! Go! Etorkizuna euskaraz! Beti etorkizuna! Mesedez! Ordorikaren pastazko betaurrekoen izenean! Mesedez! Nola esan dezakezu hori? Beti da etorkizuna euskaraz. Beti. Euskara etorkizunez betetako hizkuntza delako. Beti da etorkizuna. Ez ahaztu. Ara, zure kasua benetan larria da. Baina lasai, hemen nago ni zuri laguntzeko. Erritualtxo bat egingo dugu. Ados, tira. Arritzazu, hartazi batzuk. Berdin da, etxean dauzkazunak. Ez duzu, ez haundi, ez txiki, ez hartain behar. Ikusten dituzu, Patxi? Begiratu hartaziei. Begiratu, ondo begiratuta. Eta orain, hartazi hauekin erderakada guztiak moztuko ditugu. Patxi, ikusiko duzu hemendik aurrera nola asko zerderakada gutxiago erabiltzen duzun. Eta ez ahaztu lagunok. Euskararik onena erabili egiten dena. Eta Patxi, zure ezkontzan, dultzen meneo goxoak alai zaitzatela. Agur lagunok.